Lehendabiziko korrika 1980 urtean ospatu zen. Haek sortutako ospakizuna hasieran urtero ospatzen zen, eta gero 2 urtetik behin egiten hasi zen. Bere ibilbidea urtero aldatzen da, baina beti Euskadi, Nafarra eta iparraldetik igarotzen da. Hau da Euskal Herria. Azkeneko korrika 2015an izan zen. Martxoak 19tik atera ziren Urepeletik eta 29an iritsi ziren Bilbora. Azkeneko korrika denok korrikara izan zen. Korrikaren ekitaldia euskararen erabilera sustatzeko erabiltzen da. Gaur abestu eta dantzatuko dugu. Abestia txispun korrika deitzen da eta pirritx eta porrotzena da. Guazen denok korrika! Positizi euskalari heldu, dibida badabadu. Egin irrintzi, euskaraz ai, tiki. Doribimusu lau piroko Arratsaldero plazan elkartu Dibida baiolazu Ondolo egin Koloretako ametxekin